eta listo, laster, senior mailako estropadia hasieri emoteko. Lehenengo kaletik Mundaka, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Bermio, laugarrenetik Zierbena eta bosgarren kaletik Ondarru. Zierbena Ondarru, estatzak hartu mesedez, ir cogiendo estatzas. Zierbena Ondarru, estatzak hartu mesedez, ir cogiendo estatzas. Bermeo proa. Stop embarcaciones. Hogei segundu. Bueno, hogei segundu pasata, hor gabiz, senior mailako Bizkaiko trainarian txapelketan gaur Ondarrun. Lehenengo kaletik Mundaka, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Bermio, laugarrenetik Zierbena eta bosgarrenetik Ondarru. Gogoratu atzo arratzaldin, hementxe, izan zan, estropadan denbora honena Zierbenak inbala. Gero Kaiku, gero Bermio, eta gero Ondarru. Zierbenak 14 minutute, 39 segundu, Kaikuk 14 minutute, 57 segundu, Bermiok 15 minutu eta 3 segundu, eta Ondarruk 15 minutu eta 12 segundu. Mundaka betartin eta Mundakak 15 minutu eta 16 segundu iban atzo. Recordamos tiempos de la tarde de ayer. En esta categoría senior del Campeonato de Vizcaya de Trainerillas, el mejor tiempo lo marcó Zierbena, con un tiempo de 14 minutos 39 segundos. Seguido de Kaiku con un tiempo de 14:57. Bermeo fue tercera, con un tiempo de 15 minutos 3 segundos. Ondarru marcó un tiempo de 15:12 y Mundaka un tiempo de 15:16. Bueno, eta lehenengo ziabogako denpora konetxek. Denpora honena Kaikuk 3 minutu eta 16 segundu. Zierbenak bigarrena 3 minutu eta 17 segundu. Hirugarrena Bermiok 3 minutu eta 20 segundu. Laugarren denpora honena Ondarruk 3 minutu eta 23 segundu. Eta Mundaka ostin 3 minutu eta 28 segundoaz. Lehenengo ziabogako denporak. Eta barra musturre pasata, hemen datoz. Hau, pamutilak. Dios! Emon! Eta albara, bizka gehitxua Ondarruk. Venga! Animo mutilak. Hortxe. Ia txalo. A ber, orgenti badata. Txalo bat mehezi dabe. Hor dator, emoten dau Kaiku lehen. Eta hortxe bigarren ziabogan, ja. Pare indakarre. Hau, pamutilak. Erain! Venga Ondarru, Dios, urten hortik, erain! ¡A la Mundaka! Eta ontxe Mundaka, bigarren ziabogan, haupa mutilak. Listo, Mundakan denpori behartute.
Hortxe biliko die. Eta bigarren Ziabogako senior mailako estropadakuk jarraitzen dugu Kaikuk burun. Kaiku 7 minutu eta 10 segundu. Zierbena bigarren 7 minutu eta 13 segundu. Lehenengo estropadako datuk emon barriro. Lehenengo juveniletan gabiz, Kaikuk. Eta Kaikuk egin denbori 16 minutu eta 6 segundu izan diz. Deustuk 16 minutu eta 8 segundu. Portugaletek 16 minutu eta 56 segundu. Zierbenak 17 minutu eta 13 segundu. Eta Getxok 17 eta 55. Eta pixuko datuk zuzenak izan arte, zaino goaz, baina pixuko datuk zuzenak badiz, honetxek izango diz azkaningo denborak. A expensas del pesaje, en esta primera regata de juveniles, el mejor tiempo lo ha marcado Kaiku con un tiempo de 16 minutos 6 segundos, seguido de Deustu con un tiempo de 16 minutos 8 segundos. Portugalete ha sido tercera con un tiempo de 16:56, Zierbena 17:13 y Getxo 17:55. Lo dicho, a expensas del pesaje. Bueno, eta hirugarren Ziabogako denporak. Ez da barriga isegirik. Kaikuk 10:43, Zierbenak 10:45, Bermiok 10:52, Ondarruk 10:57 eta Mundakak 11:51. Eta ja barra musturretik batoz, eta laster azkaniko txampan sartuko diz. Gogoratu Kaiku burun, Ostin Zierbena, eta emoten dau Bermio izango dala hirugarren. Emoten dau, baina Ondarru behantxe. Haupa Ondarru, egi amoteiak. Animo gero. Honek urak zeue baino beto inok ez dago esautzen. Ene, politxo, azkaniko txampi. Hortxe, Zierbena eta Kaiku, zein baino zein geixa. Epe. Animo bixok. Kaiku te Zierbena hortxe. Bai, oker espana, eta natxe antioju bibili, Zierbena emoten dago. Ia Ondarru te Bermio hortxe. Ondo, politxo, binakaku. Bueno, txalo ureibe, natxe, Bermiok, gaur aurri hartuzkun, Ondarru laugarren. Osea, que hirugarren puestuko erdixebe geurire, Ondarru tarbibadaz Bermion, kasi hortxe. Eta zaingaz, mundakak ingo daben, estropadiaz. Zoixona danoi eta zoixona batez be, Zierbenai azkaniko txampan, Kaikuai aurri hartutzaren da. Eta mundakan zain, denbora ofizialak, hortxe lekutzeko. Animo mundaka, txalo bat mesira be honepeta, ez bakarrik irabazlik. Leia honin, hortxe gau zein baino zein, mundaka Kaiku Bermio Zierbena eta Ondarru. Ondo mundaka.